Kaixo lagunok, dakizuenez, Harrobia lanbide heziketako ikastolaren helburuetako bat da euskaraz ikasteko eta prestakuntza duala euskaraz egiteko aukera eskaintzea ikasle guztiei. Urtero, heziketa ziklo, ziurtagiri profesional eta kirol irakaskuntzetako 250 ikasle inguru bidaltzen ditugu enpresetara. Beharbada batek baino gehiago esango luke euskara ez dela beharrezkoa Bilbo handian. Baina datu bat emango dizuet. Bilbon marketingeko ikasleok egin dugun ikerketa baten arabera, enpresek 6,8ko balioa ematen diote enpreseko kideek euskara jakiteari gazteleraz besteko hizkuntzen gainetik. Euskalgintzaren Kontseiluaren esanetan, euskaraz gazteleraz baino gehiago egiten duten hiztunak ehuneko 17,5 dira. Eta gehienetan, arrazoi hori da euskaraz egiteko aukerarik ez daukatelako esparru guztietan, esaterako lan munduan. Eusko Jaurlaritzak bere euskara indarberritzeko plan estrategikoan, xedatzen duen puntuetako bat euskara lan esparru pribatuan sustatzea da. Ez baldin badakizue, Bizkaiko Diputazioak azkenengo urteetan 200.000 euro bideratu ditu enpresetan euskara planak sortzeko. Eta dualak euskaraz egiteko beste 50.000 euro. Dagoeneko 500 enpresa jaso dute bikain ziurtagiria eta beste 1.300dik gora bai euskarari ziurtagiria. Beraz, gogorik badago, baliabideak badaude. Baina zuen buruari galdetuko diozue zertan lagundu ahal dio nire enpresari euskarazko konpetentzia linguistikoa duen ikasle bat hartzeak? Utzi guzu azaltzen. Merkatu hobi berriak lortzeko eta bezeroak fidelizatzeko baliagarria da euskara. Enpresak gizartearen ispilu izan behar du. Horregaitik gure zerbitzuak euskaraz emateak balio erantsi bat ematen dio beste zentroaren aurrean. Enpresako kideen hizkuntza hautuak errespetatzeak langileak motibatu eta talentoa erakartzen laguntzen du. Niretzat ez dauka zentzu handirik ikasketak euskaraz egitea eta gero lan mundura ailegatzerakoan, gazteleraz egin behar izatea. Euskaraz bizitzeko hautua egin dut eta horrela izatea nahi dut nire bizitzaren esparru guztietan. Gure trebetasuna garatzeko eta erakusteko gogoz joaten gara enpresetara. Gure hizkuntzen eleaniztasuna interesgarri izan daiteke sortzen ari garen gizartean. Orain da unea, enpresako prestakuntza duala euskeraz.